Sendagilea, zinema zuzendaria, aire komandantea. Hauexek dira besteak beste Enrique Piñeirok dituen ogibideak, baina gaur Bilboko Campos Antzokian aktore lanetan ikusteko aukera izango dugu. Argentinan, Volares Humano, Aterrizares Divino, bakarrizketarekin izugarrizko arrakasta izan ondoren, orain gugana heldu da produkzio honen bidez hegazkinei beldurrak kentzeko asmoarekin. Enrique Piñeirok 5 denboraldi egin ditu Argentinan eta oraindik ere izugarrizko arrakasta dauka produkzio honekin, eszenatokira igotzen den bakoitzean. Eszenatokian benetako eskalan eraiki duen kabinan sartzen denean. Gezurra badirudi ere, beldurra kentzeko bakarrizketaren aria benetan gertatutako hegazkin istripu da. Lo que se muestra es cómo esos accidentes no vuelven a ocurrir, porque justamente en aviación se aprende. Ahí vamos. Humorez betetako agerraldi honetan, zinema, antzerkia eta bakarrizketa batzen ditu Piñeirok. ¿Cómo detectar un orgasmo fingido? ¿Qué te importa? Agradecí, te están montando un numerito para vos. Gizakumeak betidanik egin nahi izan du hegaz eta betiko bizi, horrela dio Piñeirok. Ametsak dira bai, baina zergatik ez amets egin eta aldi berean eguneroko bizitzaren egoera larriei buelta eman eta humorez hartu, dramak aldi batera utzita. Gaur gauerako ekartzen dudan helburua zuen egan ekiteko beldurra kentzea da. Muchas gracias. Buenas noches.